zaie? Gustatzen jakuneko futbola, tio. Futbola jolasten duzu? Ikusteko euskal selekzioa. Baina neskena. Aipatu neskena. Nesken futbola lako. Animatzera, eta Euskadiko selekzioa animatzera, noski. Atxedenik hartu gabe, lana eginez goaz aurrera. Gaur ezakigu nortzuk etorriko garen ikustera partidua, bola nik ez zientzietako neskei. Gizonen lana jakintza dugu, ez dagutuz aldatzea. Naturarekin bat izan eta harremanetan. Gure peña etorri da, Resaka Berdinegra, Sestautik, etorri gara hona, pentsatzen dugulako olako partidak, garrantzitsuak dira, naiz eta urtean behin egin. Alde batetik, ofizialtasunaren alde, apustu egitotarako eta bestetik, uste dugulako genero berdintasunean aurra pausoak egon martirela. Arazoa da, bada erdi folklorismo hutsean gera daitekela, baina uste dugu eta guiz ere importantea dela etortzea. Vam decidir, vam valorar vindre el partit femení de futbol perquè pensem que el partit masculí ja té prou repercussió mediàtica, social i pensem que és una manera de reivindicar que no només existeix un tipus de futbol masculí, sinó que també existeixen altres modalitats d'esport i és una manera de reivindicar-ho com a tal. Tenim esperances i tenim una bona predisposició per lluitar pel procés, però pensem que no és una cosa institucional, sinó que hem de ser tota la societat catalana que ha de lluitar per això. A part, creiem en la unitat dels països catalans, per tant només se'ns donaria la llibertat o part de la llibertat nacional a una part del país que encara falta, la Catalunya Nord, les Illes Balears i el País Valencià. Desde Cataluña nos gusta la forma como tenéis que vuestra institución de Euskal Herria en todo el territorio, ni de Navarra, ni de Iparralde, ni de Ogoalde, y en cambio nosotros solo tenemos una pequeña parte del territorio representada oficialmente. Harremanetan sartzea eta indarrak ongi errotuz gure sustraiak lurrari lotu. Etorri nahiz oituraz galtzeko, hasi nintzen mutilekin, eta emakumeekin jazartuta edengo futbol taldean, edengo mailan, ez dut utziko aparte, bai mutia, bai neska. Gainera, uste dut neskaren begitu asko daukatela, pastelandik eta behar den errekonzilimentua ez edukitzagatik. Horregatik, beste giro desberdina da, mutien konparatzen badugu. Eta hori, espero dugu partidon bat ikustea, bai aurkoa, bai biharkoa. Eta pausuak emateko, nik uste dut momentu ez dagoela hain ziur pausu bat ongi emateko. Baina ez dut mindik urte batzutera bai lortuko dugula ofizialtasuna, espero dugu ahalik eta lasterre, eta gure herria eta gure taldea mundura erakustea nola gane, zenolako futbola eta pentsat gure selekzioa arro egoteko modukoa. Amb l'espurna de la història i avançar. Aldetik izgorra eta realeko eta ezaguna ikustea eta neskan futbola apoiatzea. Futbolean aritzen gara eta gure ustez da importante edo garrantzitsu etortzea partidu honetara eta errezegaitik etorri gara. Ustez nesken partiduak telebistan martirelako eta nesken inguruan denez eta indarra emateko edo holan. La flama de tot un poble en moviment.
de cels, mars i muntanyes, vells escenaris d'un nou crit. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiment. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiment. Viure mantenint viva la flama a través del temps.